freskagarri makina ariketa tipikoa. Daukagu makina bat eta onartzen ditu txamponak eta erabaki beharko dugu noiz eman freskagarria edo ez, eta zenbat diru itzuli. Ariketa tipikoa, zentimoekin, beste txampon batzukin, onartzen dituen txampon batzukin, beste batzukin, kasu honetan, freskagarriak balio du bat 80 euro. Eta onartzen ditu bakarrik euro bateko txamponak eta 20 sentimokoak. 50 eta bestenekoak ez. Bakarrik hori eta hori, 2 eurokoak ere ez. Bale, ez da oso egoera praktikoa, baina ikasteko nahiko. Zer gehiago esaten digu? Bale, ze txampona sartzen dugun sarrera adierazten duena, M. M0 baldin bada, txampona sartu duguna da 20 sentimokoa. Eta baldin bada bat, esan nahi du, euro bat sartu dugula. Eta esan bezala, bat 60 ilegatzen garenean, orduen txampona eman behar digu, freskagarria eman beharko digu. Bale, freskagarria eman edo ez irteera, hause, L, 0 denean, gure sistemak esaten du, ulertzen du, freskagarririk ez digulako eman behar. Eta baldin bada bat, orduen bai. Eta, bueltatu beharko digun diruen sistema bat ere badaukagu, eta horrela esi ulertzen du. 3 bit ditu, 0tik zazpira, eta horrelaxe itzutzen ditu 20 sentimoko txamponak. Hemen ez duzu itzutzen zerrez, eta hemen 20 sentimoko zazpi txampon. Bale? Sistema lineal bat. Guk, egoerak, irteerak, kasurik ez, lehendabiziko urratxan garrantzitsuena. Hau, irteera da. Hasieran pentsatzeko kasurik ez. Hau, sarrera, kasurik ez, behi ez da zuen, zein bat informazio hemen, eta ariketa honetan pentsatzeko, nik esaten zuet, guzti honi kasurik ez egiteko. Hemen, zema balio duen, eta ze txampon onartzen dituen, ideia hori hartu, eta zirkuita hori izango zen. Sinkrona da, beti erloju batekin, txampona, eta lau irteera, bueltatzeko 3 bitoiek, hauek, Z2, Z1 eta Z0, eta L, erabakitzeko lata eman edo ez. Bale, hau pentsatzen hasteko, sarrerak eta irteerei kasurik ez. Honek badauka antza, sarraila ariketetan. Sarraila ariketetan hemen badaukagu sarreran isa balio bat, sartzen dela onutza, eta sekuentzia bat detektatu beharko dugu. Bale. Eta hemen memorian, gure zirkuitean gordetzen dugu ze bita ilegatzen den, eta orduen izan beharko dugu memorian jakiteko ze gude kodearen ze bitan gaude. Hemen antzeko zerbait daukagu, ez gabiltza bitak sartzen baizik eta txamponak, edo sentimoak, edo euro batekoak. Orduen, sarrerei eta irterei kasurik ez badio egiten, sistema hau sarrailaren memoria hori kontuan izan da, zeren hemen igual argazkiak ez du horren ondo funtzionatu behar, ze egoerak izan behar ditu. Ia, egoerak. Hasi bitezen. Egoerak. Nola egon behar da? Memoria. Hasieran, ez dago, zerrez, makina dago, egoeran ez diogula sartu ezerrez, da? Ez dauka, ezer, bere memorian edo ez diogu zerrez sartu. Zer gertatu daiteke? Tipoa geratu eta txampona sartzen hasi. Sartu ditzake goikoak, euro batekoak, sartzen badu euro bat, memorian gorde beharko dugu, euro bat badaukagu, behar ditugu beste goiko, beste 3 sentimo. Ordene, eta ze egoera, ze kombinazio egon daitezke hasi daiteke sartzen 20 sentimo. Begira, gordetzen baldin baditugu memorian 20 sentimoko urraz guztiak, ailegatu behar ere bai euro batera, ailegatu behar ere bai txamponera. Hasi daitezen, ja, tipoa sartu dezake 0,20 sentimo, 20 sentimo ez ba, euro. Sartu dezake, sartu du, ez dut idatziko dena, bale? Edo sartu dezake bi sartzen baldin baditu, kontuan izan beharko dugu, memorian gorde beharko dugu, ja, 40 sentimo ditugula. Edo 3 sartzen baditugu, 60. Venga, jarri behar ditut urraz guztiak, zeren hauek gertatu daitezke. Euro bat sartzen badu, barkatu, 5 txampon sartzen baditu euro batera. Ailegatu daiteke 1,2, ailegatu daiteke 1,4, eta ailegatu daiteke 1,6 da. Hauixek izan daitezke egoerak sartzen baldin baditugu, 20 sentimoko txamponak, ja, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 egoera, ja, pensatuta 20 sentimoekin. Zer gertatu daiteke? Euro bat ere sartu dezake. Bueno, sartzen badu euro bat, ja, egoera hori badaukat. Zer gertatu daiteke? Jode, sartzen duela euro bat eta euro bat. Edo, gertatu daiteke, hemen egonda sartzen duela euro bat. Edo, hemen egonda sartzen duela euro bat. Orduen, hori kontuan hartzen badegu, posible da,
1,8 euro sartzea, adibidez sartzen baditu, 20 zentimoko lau txampon, eta gero euro bat, 1,8, edo euro bat sartzen badu, eta gero beste euro bat, 2 euro, edo eta sartzen baldin baditu, 1,2, oraindik txampona ez diogula ematen, 1,2 euro bat, eta 20 zentimo, eta gero euro bat, ordene 2,2 euro ere izan dezakegu, egoera, edo 1,4 ailegatzen bada, oraindik ez digula eman refreskagarria, eta sartzen baldin badu euro bat, 2,4 euro, eta listo, gehiagorik ez dago, zeren hori gertatzen bada, ja refreskagarria ematen diogu, itzultzen dizkiogu bueltak, eta egoera gehiago ezin dira, zeren 1,6 sartzen badu, ja lata ematen diogu, eta dirua makinan geratzen da, eta zerora bueltatzen. Baina egoera guzti hauek izan ditzakegu gure makinan. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 egoera. Hauek kodifikatzeko, 4 bit behar izango den dituzke, sarrera batekin, pues, 5 biteko egia taula. Bale, hemen ez digute ez ere esaten, baina gauza da, hause, egoera hauek izan ditzakegu. Eta egoera guzti hauetan, itzuli beharko diogun txamponak ezberdinak dira. Hemen adibidez, itzultzen dizkiogu, ez zero. Hemen itzultzen diogu, 20 zentimo bakarrik, bat. Hemen, hau gertatzen bada, itzuli beharko diogu, 40 zentimo. Hemen, 60. Ez euro, bai, irurogei, bai. Hemen egon da, 80 itzuli beharko genioke. 80 izango zala, hau ez ba? Orduan, egoera hauetan irteerak ezberdinak dira, gauza da, mur bezala diseinatzen badegu, hau, behar ditugu egoera guzti hauek, zeren hemen bakoitzan irteerak ezberdinak dira. Hemen bultatzen dizkigu 80, orduan irtera ezberdina da, hemen 60, irtera ezberdina da, orduan, mur bezala diseinatzen badegu hau, behar ditugu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 egoera hauek. Eta orduan lau flip-flop, sarrera batekin, izugarrezko egia taula izango genuke. Gauzak horrela egiten dira, horrela egonkorragoak dira. Baina, bueno, guk erraxago egin behar du. Zergatik, zeren mili bezala egiten badugu, zuek badakizu azkeneko egoerak askotan ez ditugula erabiltzen, mili bezala egiten badugu, hau, mili bezala, zer gertatu behar da? Begira, honuntza ailegatzen bagia, eta sartzen badugu, 20 zentimo, zer egin behar dugu? Hemen egon da, 20 zentimo sartzen badugu, hau da, sartzen baldin badugu 0 bat, zer egin behar dugu? Ba, hau egin behar dugu. Bueltatu behar gara honuntza, zeren eman behar diogu lata, demagun hau dela, sartzen dela 20 zentimo, sarrera. Eta irterak horrelaxe, lehen da biziela, eman behar diogu lata, hau batera jarrita, eta gero itzuli behar diogu 0. Hoxek izango ziren, L eta Z-a. Z2, Z1 eta Z0. Aldiz, egoera honetan baldin bada gaude, hau da, sartu baldin badiogu 60 zentimo, eta gero euro bat, itxoin ez, baldin bagaude, hemen. Hemen, eta sartzen baldin badugu euro bat. Demagun, hemen gaudela. 1,2 eta sartzen dugu euro bat, osea hemen. Honuntza joan beharrean egin behar duguna da hause. Nahiko dirua daukagu ja bueltatzeko refreskagarria, orduan hause egin behar dugu. Bera, euro bat sartzen badugu, dala, igual, atzetik jarri gut. Argi hau ikusteko. Sartzen baldin badugu euro bat, M baldin bada bat, irterak zer izan beharko dira. Eman beharko diogu lata, eta itzuli beharko diogu, zenbat? 80 zentimo, dala hau ez, bat 0-0. Bat 0-0, 80 zentimo itzuli, itzultzeko. Orduan ez dugu egoera hauek erabiltzen, eta orduan horrela egin behar dugu. Mili bezala, ez erabiltzeko azkeneko egoera hauek, eta ia zenbat geratu behar zaizkigun. Pues geratu behar zaizkigunak izan behar dira, onutzaino. Hemen digora, zeren hemen ja lata ematen dizkiogu, itzultzen dizkiogu gauza, berak hau ez dira behar, hau parentesian jarriko ditut, mili bezala. Mur erabiliko bagenu bai, baina mili ez, eta begira, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 egoerakin nahikoa izan behar da, ikusiko dute. Bale, ideia hausi izango da, eta hauek horrela utziko ditut, hori egin behar du da, hauek kodifikatu, edo izendatu, eta izenak eta kodigoak berdinak izan behar dira. Q0, Q1, kodifikatu behar dudala 0-0 bat, Q2, 0 bat 0, Q3, hau bi aurraxe, Q4, Q5, Q6, eta Q7. Hiru flip-flopekin nahiko mili bezala egiten badegu. Eta kodifikazioak ez ditut jarriko, bat, hiru
beharko genituzke. Orduen zer egingo dut orain? Pues mili bezala egin dugu egoera erabaki ditugu, egin dezagun orain egoera diagrama. Jarri ditzagun. Potolo egingo dut. Venga, ya. Potolo. Bueno, hau txikiak, 0, sortzi dira ez, Q1, hogei zentimo sartzen badut, Q2, Q2 marko, Q2, Q3, Q4, Q5, Q6, eta ikusiko zuen nola nahikoak izan behar diren. Ja dauka, esperientziarekin, pentsatuta. Q0 nago. Eta sartu dezaket, edo hogei zentimo, hau da sarrera, edo euro bat. Venga, hogei zentimo sartzen badut, noa joan berko naiz. Q batera. Hogei zentimo sartzen badut, Q batera. Eta eman beharko diotez zerbait, ez latarik, ez bueltarik. Hau da L, osake, hau da M, eta hau da L, eta hauek dira C2, C1, C0. Hauek dira erabiltzen ari nahi zen estrukturak irteran. Bueno, bai, gezti guzitan. Zer gehiago? Euro bat sartzen badut, nora joan behar naiz, euro bat sartzen badut, Q5-tera. Euro bat sartzen badut, onutza. Eman beharko dela eta ez, itzuli beharko zerbait oraindik ez, latarik ez dio dalako eman behar. Venga, hemen, hogei zentimo sartuta, sartzen baditut, beste hogei zentimo, pues berrogei ontara, egoera ontara pasatu beharko naiz, eta ez diot ezer ez eman beharko. Venga, jarraitu ez dagoen zer horiek. Sartzen baditut, hogei, berrogei, hirurogei zentimo, ez diot eman beharko ezerrez, eta bueltarik ere ez. Sartzen badiot, larogei zentimo, Q laura. Zentimotan, ez diot eman beharko ezerrez. Jarraitu ez dagoen, no, venga. Sartzen badut euro bat, 5 txampon hau sartuta, zerokin, ez diot ezer eman beharrik, tak. Hemen, nago. Sartzen badut orain beste hogei zentimo, hemen jarri dut, hogei zentimo, oraindik ez diot eman beharko. Ezerrez, ez latarik, ez txamponik. Eta azkenik sartzen baldin badut, zazpigarren txampona, nire, 2, 3, 4, 5, 6, zazpi, zortzigarrena, 2, 3, 4, 5, 6, zazpi, ez itxun, oraindik ez, sartzen badut, hau, ez diot, ezerrez eman beharrik oraindik. Ez latarik, ez txamponik. Orain mendaukat 1,4 zentimo. Eta orain, sartzen baldin badut, hogei zentimo zer egin behar dut? Bueltatu behar naiz, hasieran, sartzen badut, hogei zentimo, bueltatu behar naiz, onutza, lata bat eman behar diot, eta ez diot ezer ez itzuli beharko. Zeren zenbaki zehatza, edo eta kopuru zehatza sartu dit. Venga, sarrera, bakarra denez, igual, sarrera jarriko ditut hemen. Sarrerak, ariketa argiago geratzeko, horre arbelan. Sarrerak zeintzuk, bakarrik M. Eta irteerak lau dira. L eta C2, C1 eta C0. Bala, hauek jarriko ditutela. Txampunak hor parentesian daudenez. Venga, hor geratuko zizkizu. Venga, bai. Elkarreki doan zenez, horrela jarriko ditu. Vale. Venga. Guazen. Hemen, euro bat sartu dut. Suposatu, hogei zentimo sartzen dudala, eta orain euro bat. Noa? Pues Q6-ra. Ontza, Q6-ra. Hemen, sartzen baldin badut euro bat. Ez diote oraindik ez errez eman beharrik, eta itzulketarik ere ez. Txamponik ere ez. Venga, berrogei zentimo sartu ditut. Q2, berrogei zentimo. Eta sartzen badut euro bat, pues, 1,4, favorko naiz, Q zazpira, zuzenean. Ia, badaukat, sartzen badut euro bat, ez diotzen beharko latarik. Ja, batoiek antzekoak denak, eta txamponik oraindik ere ez. Hemen egon da, begira, 60 zentimo. Eta sartzen badut orain euro bat, hemen egon da, euro bat sartzen badut, ja latarako, badaukat dirua. Orduene, euro bat sartzen badut, orain ematen diot lata, eta ez diot ezerrez bueltatzen dirua 1,6 euro sartu ditu dalako. Goazen orain, onutza, begira. 20, 40, 60, 80 zentimo. Eta orain sartzen baldin badut euro bat, zer egin beharko dut? Pues onutza joan, hasierara joan, zeren
euro honekin, eman behar diot lata, eta itzuli behar dizkiot 20 zentimo. Orduen, dirua itzultzen duen kodigo hau sartu behar dugu, 00 bat. Usten dute? Suposatu gaudela orain hemen sartu dugula euro bat. Eta orain sartzen baldin badugu beste euro bat, zer egin beharko dut? Pues lata eman, onutzatorrita, euro bat. Sartzen badu, tipuak, erabiltzaileak, eman behar diot lata, eta bueltatu behar diot, 2 euro sartu dudanez, 40 zentimo, hauxe, 0 bat 0. 0 bat 0, bueltatu beharko dizkiot. Eta zintzu geratzen dizkigu, hauxe. Suposatu, sartu dugula 1,2 euro, eta sartzen dugula orain euro bat. Pues, latarantzako badaukagu diru soberan. Hemen sartu behar dugu. Euro bat sartzen bada, itzultzen dio lata, eta bueltatu beharko diot, 60 zentimo. Orduen, 0 bat bat. Jarriko diot kodigo horri, makina horri, itzultzeko 60 zentimo. Hementxe. Eta azkenik, 1,4 baldin badaukat. Eta euro bat sartzen badut, argi dago, dirua soberan daukadala latarentzat, eta bueltatu beharko dion dan dirua dira, 80, ez da? Hori da. 80 dala 100, hemen itzultzen du makina hori. 100. Uste duzu, beste dinekoak ez ditugu behar, eta ez ditugu erabiltzen, bale? Ez da gara azorik. Askotan problematan ez ditugu gauza guzti hauek erabil beharrik, ez harritu gauza hauekin. Nik uste hori egoera guztietatik ateratzen direla bi gezi, sarrera bat daukagulako, eta irtera guztiak jarri ditugula, mili bezala. Orduen, 3 flip-flop, hemen egin dugu bigarren gauza, sarrera bat behar dugu egia taula egiteko lauzutabeko egia taula. Nek, hartu ezagun, hemen txe. Jarri dut hemen. Eta egoera diagrama sartu behar dut egia taula. Ja, zer ditugu hemen? Sarrerak, lehenbizi, sarrera M. Eta egoerak flip-flopak 3 behar ditugu, 8 egoera ditugulako. Q0tik Q0, orduen Q2, Q1, Q0. Ederki. Hau baldin bada orain. Horre izan behar ditugu gero, hemen. Gero, gure flip-flopen irteerak, Q2, Q1, Q0. Eta zer ditugu hemen, irterak lau irtera direla. L, C2, C1 eta C0. Hemen txe ditugu. Venga, sartu dizagun. Sartu dizagun egoera diagrama, hemen txe. Venga, 0, 0, 0, sartzen baldin bada, 0, noa, 0, 0, 0, sartzen bada, 0, Q batera. 0, 0, bat. 0, 0, 0, sartzen baldin bada, bat. 0, 0, 0, sartzen baldin bada, bat. Noa, Q bostera. Q bostera. Bat, 0, bat. Venga, 0, 0, bat. Sartzen baldin badira 20 zentimo, urrengora. 0, bat, 0. Berriz sartzen baldin bada, euro bat, Q seira. Sartzen baldin bada, euro bat, egoerantara, Q seira. 0 bat 0, sartzen baldin bada, 20 zentimo, urrengora. 0 bat bat, 0 bat bat, dala hau. Bestela, sartzen baldin bada, euro bat, Q zazpira. Euro bat sartzen baldin bada, hemen zazpira. Guazen. Eta irtera jarriko ditut, jarri berko ditut, mili denez jarri berko ditut. Lehen da biziko hau zan. 0, ez dute zer ez bueltatzen, argi dago. Eta hauetan ere ez dute zer ez itzuli beharko. Zeren sartu dut, gehienez sartu dut, bat, berrogein. Goazten honen, hemen, Q3 nago. Q3 nago, sartzen baditut 20 zentimo, Q laura. Bat, 0, 0. Eta oraindik ez zer ez itzuli, ez dut itzuli beharko. Berriz, baldin badago egoera honetan, eta sartzen baldin badut euro bat, diru justua daukat. Euro bat sartzen bada, zer egin beharko dut? Pues joan behar nahi zerora, lata bat eman behar dio dalako, eta ez diot txamponik bueltatu beharko. Ja, bat 0, 0. Sartu ditut, 80 zentimo, da? Bai, 80 zentimo. Eta sartzen badut, beste 20 zentimo, urrengora. Bat, 0, bat. Eta oraindik ez zer ez itzuli gabe. Berriz, baldin banago, kulau egoera honetan. Eta zentimo sartzen badut, badaukat bat 80. Beraz, bueltatu berko nahiz, hasierara, lata eman eta itzuli den lau. Itzuli 0, 0 bat. 0, 0 bat. 20 zentimo.
hau ere, txukunago. Venga, guazen Q5, sartu dut euro bat. Q5 da euro bat daukat. Sartzen badut, 20 zentimo urrengora. Sartzen badut, 20 zentimo urrengora. Bat, 0. Eta oraindik ez diot ezer ez eman beharri. Berriz, hemen egonda. Badaukadala euro bat. Sartzen badut, euro bat. Pues joan beharko naiz. Hasierara lata bat eman behar dio dalako eta bueltatu beharko diot 20 zentimo dala 0 bat 0. 0 bat 0. Venga, Q6an. Q6an daukat bat hogei. Sartzen badut 20 zentimo dala hau, pasatzen naiz Q7da. Eta hemen oraindik ez diot bueltatu behar ezerrez. Berriz baldin baditut, 1,2 euro, eta sartzen badut euro bat, venga, hasierako egoerara, lata ematen diot, eta bueltatu beharko dizkiot, zenbat, 1,2 eta euro bat, pues, 60 zentimo, eta hori zan, 0 bat. 0 bat. Eta azkenik, bat, berrogei daukat. 20 zentimo sartuta, bat berrogei. 20 zentimo sartuta, bueltatzen naiz 0ra, 0, ematen diot lata bat, eta ez diot ezerrez itzultzen dirua justu dudalako. Hemen, bat berrogei izan da, euro bat sartzen badut, hasiera bueltatzen naiz, lata eman, eta itzultzen dizkiot, 20 zentimo direla, bat 0. Bat 0. Listo! Venga, esaten digute hau, jotaka flip-flopekin egitea. Jotaka flip-flopekin edo usteot, bai. Bai, jotaka. Nik hemen azkar jango naiz, igual pause bat egingo du gauzak sartzeko. Hala ere, zenbat jotaka? 3. Flip-flop ditugunez, jota bi, ka bi. Jota bat, ka bat, eta jota 0, ka 0. Hola xen, eta hola xen. Eta hauen transizio taulak, hauek, jota, ka. Zer egiten duku? Pues 0 direnean mantentzen du. 0 bat direnean, batera jarri, bat 0 jartzen bat, hemen 0. Oida arrazitu bat bezala, hemen 0, hau bat, eta bat sartzen badugu alderaztu. Hau da egiten duena, beraz bere transizioak, honen transizioak, sarrerekin lortzen dira, 0tik 0ra pasatzeko, egin dezakeguna da, mantendu edota 0 jarri, 0, isa, ez da xola, hau izan ditek 0 edo bat. 0tik batera, egin dezakeguna da, alderaztu, bat, edota bat jarri, bat, 0, orduen bat, isa. Batetik 0ra pasatzeko, bat faldimoko 0ra pasatzeko, zer egin dezakegu alderaztu, edota 0 jarri, hauxe, hau ez du xola, isa bat. Isa bat, eta bat izan da, batera pasatzeko, egin dezakeguna da, mantendu 0, edo set bat. 0, edo bat 0, orduen hau ez du xola, isa 0. Vale, orain egin behar dudana da, pause bat, sartu behar ditut transizio guztiak hemen, igual karnofak ere jarriko ditut, eta bueltatuko naiz momentu batean. Badoz. Bueno, sartu ditut hemen transizio hauek edo sarrera hauek, eta orain gelditzen dena da karnofak egitea, behar ditugu irteren karnofak egitea, mili denez sarrera guzti hauek arabera egon behar da, beraz behar dugu irtera guztien karnofak egitea, direla lau hauek, lau balioiek, eta flip-flopen sarrera guztien karnofak egitea direla 6 hauek. 6 eta 4 hauek 10. Beraz, hemen ere pausatu dut eta bueltatuko naiz. Bueno, bueltatu naiz, sartu ditut 10 karnof hauetan, sartu ditut balio guzti hauek. Orain, egin beharko duguna da hauen formula gatera, beraz hau ere pausatuko dut eta bueltatuko naiz. Bueno, buelta naiz, hemen atera ditut multzo guztiak eta formula guztiak, flip-flopen sarrera guztienak, jota bi, kabi, jota bat, kabat, jota 0, k0, eta hemen irtera guztiena. Eta hemen geratuko zena zen, izango zen, zirkuitoa marraztea. Marraztu beharko genuke 3 jotaka flip-flop, adibidez hemen egin dezaket, 3 jotaka flip-flop, hemen igual. Ikusteko formulak, txikiagoak egingo ditut, egoera hau izango zen, 3 jotaka, txikixo ere egin dezaket, ja. 3 jotaka, flip-flop, marraztuko ditut. Jotaka, eta CLK sarrera, bere sarrerekin, eta Q marra beti bezala. Berain kabletxoekin, eta horrela xiko 3 ditugu.
Hola, xeko, kopetoko ditu edala. Bat, bi, eta hiru. Hementxe. Goroxo jarri ditut. Hementxe izango dituzke, bai, mitxu gara bera. Zer daukagu gehiago? Erloju guztiak kontrolatuta CLK berdinarekin. Erloju berdinarekin. CLK sinkroak direlako. Hementxe. Hementxe. Hortxe. Eta hau, 0, adibidez, bat, eta bi. Bi. Ze sarrera daukagu hemen? Sarrera bakarra genuen, adibidez jarri dezaket hemen. Sarrera bakarra hemen, hemen. Bere kontrakoa ere bai, atera behar dut. Eta irterak hemen azpian marraztu behar ditut. Irterak zirela jotaka flip-flop guztiak. Jotaka. Bai, jotaka. Jota 0K0. Jota bat. Hau zer da. K bat. Eta jota bi. Na, itxot segundu bate. Horintxe dator. Jota 0K0 eta irterak izango ziren. Zintzuk ziren. L, C2, C bat, C0, izango dituzke gauza guzti hauek horrelaxe konektatuta, beste zirkuituak egin ditudan bezala, eta marraztu beharko genituzke konexio guztiak hemen azpian bakoitzarentzat. Adibidez, J0 izan beharko zan M marra eta Q2 marra. Ez duten egin behar, hemen izango genituzke bi and, ez markatu, ez dago M marra hartzen dugula hemendik, M marra hemendik, eta Q2 marra hartzen dugula hemendik. K0 izango zen bat, hau batera jarriko. Jota bat, hemendik hartu, jarri berko gunuke zirkuitu guztiak hemen, konexio guztiak eginda, eta irtera guztiak ere bai. Gero, J0 eta guzti hauek konektatuko genituzke bere sarrerari, eta hemen izango genuke zirkuitua eginda. Ez dut egin behar, zuen dako guztien dut, zeren nik uste dute nahiko argi ikusten dela ariketa nola izan den. Ados, aurrera, akatzen bat egin badut, zuek zuzen dut, ondo egin, aur.